gaur itsas ibilbidea. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Haupa andal. Zori gaiztoa protagonista. Lo dijo un artista vasco. Mehatza! Hortxe badugu onton, eta garai batean bazegoen beste bat zala el tonton, baina hortaz ez gara arituko gaurkoan. Venga, justo aurkezpena ikusi duzuen hondartza txiki hori ontonekua da, hemen zarata dago justo autopista, hemendik goitik pasatzen delako, eta zaila da, baina bueno, hortxe badaude, mea ustiatzeko, ez garraiatzeko, arrastoren batzuk ez dakit izango diren, linea de Baldes deitzen zena, badakizue, halako teleferiko antzeko batzuk erabiltzen zirela, gari baten, mendietatik zuzenean, baiarara edo kostaldera, mea guzti hori hurbiltzeko. Gerora ja, etorriko zen trena, baina, segun ze tokitan, hori menditik trenara heltzeko eta gero trenetik kostaldera erabiltzen zen baita. Bilbon ere izan genituen hor, San Anton inguruko mehatze horietan izan genituen horrelakoak ere denbora da luzez. Ontonen gaude hemen ere, arrasto metalurgikoak, ez dara siderurgikoak ere, baizik eta mehatz ustia penekoak. Eta hori izango da, desberdintasunik handiena ezkerraldea edo Bizkaiko lurraldearen eta Kantabriako beste gune honen artean. Hemen industria hori ezan garatu eta gelditu ziren bakarrik mehatze ustiapenean. Eta kara, ura berantza joan zenean, hemendik arrastoiek desagertu egin ziren, imaginatu zazue, justo gerra zibila baino apurtxo lehenago. Urrena ja, Frankoren diktadurapean, industri hori ezkerraldean garatu zen noski, baina hemen ez zen zertxo ere geratu, ez zelako ere egon. Beraz, horretxegatik ere, bi aldeok badirudi nahiko desberdindu zirela. Hemen Kastron bertokoek jakingo dute, agian, baina beste hori ere eskapatu egiten zaigu, hemen autopista. Eskapatu egiten zaigu, garai batean ere, Arboleda, Narnabalen eta bezala, hementxe ere, genituela, setarez bezalako herri mehatze herriak. Beraz, polita da gauza hauek berriz ere aurkitzea. Venga, eta guazeman pista jokuekin. Hor badaude arrasto batzuk, nik uste ziurrenik kargadero bat izango zala, hemen ontonen, hemen gure peregrinaria, Buen Camino. Bagian ez, Bizkaiko, Bilboko, ez dakit Bilboko zen, baina Bilbon, Bilbo aldean edo Bizkai aldean, lan eskerga ez, baina batez ere badugu izen bat, ingeniari bat, denok ezagutu beharrekoa, arek utzi zigun, gaur egunean Bizkaian dugun ingenieritzai proiekturik famatuena, nahiz eta kanpotik askorik ez den ezagutzen, edo Espainialdetik ezein beste, eta ez da Guggenheim, evidentemente. Eta hementxe badirudi ontonen kargadero beresi bat asmatu zuela, eta ez dakit horko arrastoiek izango diren. Asmatzen baduzuen, zen izango zen Bizkaiko ingeniari hori, ez dakit Bizkaita errazan, baina Berton Bizkaian utzi zigun bere sormenik bereziena. Ikusten duzuenez, biziketak intxorrarena egiteko igual arriskutsu egia dago, baina honek pikillo bidea dugu, ontonetiko baronea doana, eta kristoaren pistak ikusten dituzuenez, eta hortik aurretik ikusten da baita, superportua. Gaur egunean superportua dugu, baina garai batean, kostalde guzti hau, mea itxaroten egongo ziren
itsasontziz bete izango genuen, eta itsasontzi horien gehiengoa askotan aipatu dugunez, ingelesak izango zian. Eta horretxegatik ere, Bilbon dugun, ingelesen hainbesteko influentzia hori arkitektoniko, eta bar. Pikillo bidea justo hementxe Kobaronen bukatzen da. Hementxe antza lehen 6 erreketa labe zeuden, metalaren eta aleazioak eta hobetzeko Ingalaterrara bidali baino lehenago. Eta Baie Ontonera eta Baie Pobeinara barnekaldetik muskizetik edo, han zeuden mina batzuk edo meategi batzuk, eta trenez ekartzen zen ona mea, eta alde batetik Ontonera kargaderora eramaten zen, eta bestetik Pobeinarantza, oraintxe goaz antxe Pobeinarantza. Eta hemen justo zeuskaten 6 erreketa labe horiek ustiatzen zutena edo egiten zutena hementxe gordetzen zen. Gero berriz ere vagonetan edo trenetan kargatu eta eramateko. Antza denez, bazegoen Ontonera arte baita ere, olako beste linea bat, teleferikoena, aerea, hemendik ateratzen zen mea guzti hori ere garraiatzeko. Beraz, trena, teleferikoak, plano inklinatuak, danetik, eta berriz ere, ingenieritza proiektuak garraiorako. Minetan eskua eta eriotza konstanteak. Así, para ahorrar costes y eso. El Castilloko zamalekua. Kastillo lehen fortifikazio militar bat zegoelako, baina gerora aprobetxatu zuten hori, minerara enbarkatzeko mar abierta esaten dana, itxaso zabalean, eta onatxere Pobinakoa izango zen beste zamaleku garrantzitsu bat. Beraz, Pikillo zamalekoaren artean, Ontongoaren artean eta honetxeen artean egongo dira, ez dakit zenbat kilometro zio, baina 6 kilometro inguru. Biziketaren oso harin egiten da, eta honek ematen dio sustantzia, oraintxe egin berri dugun bia berdeari. Badakizuek gehientsuenak ere, bia berde horiek izaten direla, zerako bistak, izaten direla aspaldiko trenen ibilbideak. Hemen gehientsuenak mea trenak ziren, mehatza garraiatzeko trena, beraz, bia estretxa, baina Espainian eta beste leku batzuetan ere, badaude pasajeros izeneko trenak zianak. Han Kantabrian badituzte pare bat edo, eta hemen Euskal Herrian gehientsuenak izan ziteken ere bidaiare garraiatzekoa, baina gehientsuenak ere, eta ez ditugu bia berde gutxi Euskal Herrian, ziren mea trenak. Adibidez, Gasteiztik Estilara joten zana, el treniko, hori ez, hori zen pertsonak garraiatzekoa. Así que, hemen txere histori berri bat, bizikletarekin barna, eta guazen bidea jonik bukaira motea, noski, non eta Larenako hondartza politorretan. Hasi dira, hondartza duna, bañistak, basoa, bia berdeak, hemen txaurrean bide gorria. Nahiko leku interesgarria. Bertoko entzako. Kanpo bineor bestu nizik usiko, hori. Beste batera arte, hemen Zierbenako lurretan, bide gorria hartu, Kardeoko baiaran zehar, Gallartar arte, Abandor arte, Abando Zierbena, Playa Zierbena Independiente, Abando bestalde, Gallarta, auzorik handiena, udaletxe dagoen tokia, horako kontuak. Itzengo dugu baita ere. Larenatik, Ortuiara,
inauguratu zen lehenengo Bizkaiko bidegorria edo, 98an, hori beti-betidanik ezagutu izan dugu. Beraz, bueno, klasiko bat, Larena Hondartza eta bidegorria. Venga, hori beste baterako. Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo